Palestina, azke Palestina. Eskultorei dedikatuko diete aurrezkia. Monumentu hau gure kontzientziak astintzera etorri da, Zornotzara. Historian hiltzapetuta geratuko den genozidio baten itzala markatzera. Memoriaren zauria irekitzera. Geurea egin nahi dugu txori honen garrasia. Gazako garrasia zuei danoi ozen eta tinko esateko. Gora Palestina eskatuta! Gora! Gusten zaituzte Rafa Kanterarekin eta Guillermo Olmorekin. Beraiek dira obra honen egia eta kontatuko digute apurtzuek. Acabamos de instalar Gazako garrasia, enfrente una escultura gigante con la que queremos representar pues, el grito de Palestina ante todo lo que está sucediendo. Os voy a comentar un poco sobre el tema del ave que Pablo Picasso inmortalizó en el cuadro Guernica, convirtiéndose el Guernica en un icono contra la barbarie, contra las guerras y contra el fascismo. Aparece en el cuadro Guernica, aparece ahí, nos llama la atención porque lo que trata de hacer ese ave ante tanta barbarie es buscar un poco la libertad, que creo que a la vez es un toque de esperanza, que creo que representa perfectamente la esperanza que buena falta nos hace. Lurra murrizten ari zaigu. Azken paisaian gaitu metatzen, eta gure gorputzatalak kentzen ditugu sartu ahal izateko. Lurrak agortu egiten gaitu. Lurraren garia bagina hil eta sortzeko. Lurra balitz gure ama guta zerrukitzeko. Gure ametsak ispilu gisa eramango lituzken arkaitzen irudiak bagina. Ikusiak ditugu arimaren azken defentsan gutariko azkenak hilko dituenen aurpegiak. Dolua ekarri digute haien seme alaben zorionek. Ikusiak ditugu gure seme alabak azken espazio honen lehioetatik botako dituztenen aurpegiak. Gure izarrak lehunduko dituen ispiluak. Nora joango gara azken mugaren ostean? Nora egingo dute gantz horiek azken zeruaren ostean? Non egingo dute lo landareek azken airearen ostean?
Gorriz pintaturiko lurrinez idatziko ditugu gure izenak. Eskua moztuko diogu kantuari gure haragiak osa desan. Hemen hilko gara, hemen, azken paisaian. Hemen, edonon, bere olibondoan landatuko ditu gure odolak. Palestina, azke Palestina.